Eskerrik asko, etortzearren, lehenengo galdera, irakasleak izan da biak, zelan hasi duzue kurtzoa, zelan zo hasie? Ondo, egia esan bai honintzektanik hortxe gabiltz, ja martxa hartuta, ja lehenengo ebaluaketa ja amaitzen. Vale, claro. Eta, ni nire kasun gogora hasiet, gero agian jorratuko egon gai bat izango da, baina osasun mentala oso nabarmena da gaur egungo neraben artean, eta horako egoerak suertatzen hasi die, eta erronka bat izaten nahi da. Lehenik eta behin, jendeak jakiteko, esan ze irakasgai ematen duzuen bakoitzak eta zein adineko jendearekin, eta oin sartuko gara zuzenien gai potoloa delako, ez da, eta garrantzitsua. Alde batetik hori, azkartasun bizi batean hasi kurtsoa, ni bigarren batxilergoan ematen ditut klaseak. Hortaz, selektibitatea hor dago, presioa, azkartasuna. 16-17 urte barkatu. Bai, hori da, 16-17-18. Eta, ematen den lehenengo batxilergo osoan filosofia, eta horretaz gain, bigarren batxilergoko tutore naiz. Hortaz, lehendabiziko planoan bizitzen ditut, beraien nerbioak, egonezinak, zer ikasi, zer ez, nire etorkizuna zein izango dan. Hortaz, galdera piloa suertatzen dira epe motz batean. Hortaz, horrekin, gabitz, pixkat. Eta honitzek dion bezala, azkenen bizkor hasi dugu ikasturtea, eta nire kasun nik DBH laugarren mailan ematen ditut klasek, diversifikazioko tutorea naiz, beraz hor aniztasun pila bat ikuste dut, bai osasun mentalari dagoenez eta baita ere kulturartekotasun hori horretan nago ere lanean, eta gero ere aurten lehenengo batxilergoan nago ere ematen kultura zientifikoa, eta DBH laun gizarte. Irakaskuntza publikoan edo kontzertatuan gaude. Ezberdintasunak egongo direlako suposatzen dut baita ere. Aipatu genuen telefonoz, aurretik esan nahi dut, bai irakasle ezagun dudan irakasle batek aipatu zuela duela gitzi, bera heldu dala baita ere kurtsoa ematen, eta 24 umetik 18 gutxienez, ume nerabetik, 18 dauzela osasun mentala arazoekin, baita ere psikiatrikoekin, eta baita ere medikazioarekin. Zuk aurreratu duzu, baina ez dakit nola ikusten duzuen. Eta baita ere naiz eta gazteak izan, ia bilakaeraren bat ikusi duzuen, denborarik izan duzuen horta. Galdera potoloa da. Geroz eta diagnostiko gehiago jasotzen ditugu, gaur atzo bertan bat, beste bat, etengabekoa da, ez dago pausarik horretan, diagnostikon sistema horrela dago oraintxe bertan, beraiek ez daude ondo, arazo pertsonan handiekin datozte, ja etxetik datoztenak, entzunak izateko beharra gehien bat, ez? Ni gogoratzen dut irakasle batek esan da, irakasle askok esan da hemen, antropologian, Teresa del Valle, antropologa handiak, guk ez genuen ezagutu, ez genuen plazerra, plazerra bai nahiko gendukela ezagutzea, baina ez genuen ezagutu, baina irakasleek esan da, berak zekien oso ondo zen entzutea, jendeari entzutea, ez. Eta tutoretza edo gure pertsonalizazio sistema horretan ez, gure eskolan pertsonalizazioa da abia puntu oso garrantzitsu bat, hortaz, guretzat oso garrantzitsua da beraiek entzuna izatea, tutoretza bat hartzea, ez, zuri atea jotzea eta esatea, honintze zurekin hitzein, hoi netzat da zoragarria, da, konfiantza hartu dezula berarekin, zukin egoteko gaukela eta entzuna izateko gogoa. Hortaz, pausa hori hartzea, isiltasun momentu hori eta zure presentziarekin lasaitzea, pertsona hori da gozada. Pedagogia pilo bat eta psikologia baita ere. Baina egia da, suposatzen dudala denbora handirik ez dela egongo hori egiteko zoritxarrez. Eta, saiatzen geha dauden tartetxoekin, bokazioaren kasua sartzen da, gero aipatuko goenduna, baina, hor bokazio handia behar da. Beraiekin egoteko eta gertutasun hori beraiek ere sentitzeko. Eta, nik hor bai azpimarratuko nukena zen, hor bi alor uzartzen dela. Gu lehenik eta behin antropologo gehala eta gero irakasle. Orduan, hor dago bentaja oso handia eta hori bai guri asko lagundu digula lehenengo ikasturtean irakasle bezala, da, azterketa bat egitea gure inguruari. Azkenen, hastapen bezala, esan barra dago ere, gizartea gaixo dagoela. Gizartea gaixo dago eta hori da oinarria. Sartuko gara zuzenien, hori da, hasieratik, barkatu. Hori da oinarria, azkenen erantzunkizun sozial hori ikusteko. Orduan, hortik hasita erreza da, ez da gai potoloa da, baina erreza da antropologo gisa
ikustea hastapena hor daola. Eta diagnostikoa egitea baita. Eta diagnostikoa azkenen dela nolabait kapitalismoaren agian ere ondorio bat. Eta jendeak esaten dizu, ez? Eske, buelta asko ematen dituzu gauza, ikasiko duzu bueltak ez ematen, baina eske gurekin bat torren gauza bat da, beraiengan pentsatzea eta hori nola konpondun pentsatzea, ez? Ikerketa pertsonal bat egitea, ez? Gure kaxa, ez? Jakiteko... Autonografia bat. Bai, eta behaketa eta elkarrizketa ikia, behai, eske azkenean hori egiten dugu egunerokotasunean. Eta nola aplikatu daitek antropologia hezkuntzan? Gelan sartzen zean momentuan bertan hasten da jokoa. Hortaz, dinamika horretan saiatzen gea egoten beti. Gero egia da azkenen, justo diagnostiko horren arira, gaur egun labelin asko iteala. Hoi labelin diagnostikatzea ingelesez, azkenen autodiagnostikoa ere ikusten nahi da. Hoi da, azkenen sare soziala dauzkat eskura oso errez, eta une oro ari dira ikusten honelako egoerak, bai influencer horien kasuan, ez dagoela gaizki, baina azkenean bilakatzen ari da nire ustez ere hor moduko bat. Normatibo bihurtzen. Eta azkenen gu ez gea, ez influencer, ez inor da psikologoa, psikiatra. Orduan, hor nik uste bilatu behar dela oreka bat eta kontu zibili behar dela gai hauekin, eta autodiagnostiko hori ere burutzen ari dela, esan bezala. TDAH pilo bat. Bai, TDAH pilo bat, TDA pilo bat, Asperger ere hor dabil ere, osea, esan nahet, azkenen ere hor kontuan hartu behar dugu tristura bilakatu dela ukazio bat. Ukazio bat. Orduan, on point hori, hau da, dana ona dela, zoriontasuna, alor guzti hori barneratzen dute eta da mundu ideal bat, benetan ez dana. Eta gizakia gea. Gu gizakia gea eta tristura naturalizatu behar da, ez patologizatu. Eta zoriontasuna hor dagoela ere, gizaki bezala, baino subjektiboa dela ere. Bakoitzat zoriontasuna izan daiteke gauza bat eta beste batzuntzat beste. Eta azken finean guk, klasen noaintxe bertan ari talde batekin simplea, mitoak, gaur egungo mitoak, zeintzuk dira, ez? Zen filosofiaren hastapenak ikusten agian bitarten lehenengo batxilergoan. Zeintzuk dira gaur egun mitoak? Hartzen dira ikertzen eta gero hori pasatzen dute logosea. Hori arrazoiaz pentsatuz, egia dira mito horiek? Ez, adibideak. Lanketa horretan gaude. Beraiek ere konstiente izateko zertan gabiltzan, zer realitatekin topo egingo duten, eta egiten dute. Eta bizitza erreala nun dagoen, pantaila eta tikat. Eta horretaz gain, askotan, gorputzaren antropologiatik esaten da, ez dela bakarrik burua dualismo hori, Platonetik datorren dualismo hori egitea antropologikoa, arima eta gorputza. Gorputza esaten dugunean antropologian, dena da, osotasun batean ulertu behar da. Gorputza da burua eta gorputza batera. Esaten die, zu urduri zaude, ez da? Urduritasun horrek tripako mina sortarazten dizu, ikusten dezuen nola dagoen lotura, dena da. Orduan antropologia hor dago beti, ez? Gero ere, antropologia medikuak esaten du, ez? Osotasun horretan 3 gaixotasun mota daudela, ingelesez gaixotasuna 3 hitzez ulertzen da. Disease, ez dakit ondo ahoskatu duten. Illness and sickness, ez? Esaten dana. Disease, gaixotasuna bera modu batea ulertuta, illness beste batera eta sickness sozialki, ez? Azkenen, dala gorputza, burua, ingurune. Orduan, 3 gauza, 3 gaixotasun mota horiek nik uste kontun hartu behar digula diagnostiko bat iten den momentuan. Hori ere oso garrantzitsua dela uste dugu. Claro, bai ditut bi galdera, ukatzen duelako orokorrean gizartea gaixo dago, esan duzu moduen, baina baita ere ukatzen dago justo holistiko, azterketa holistiko hori edo ez dakit nola esan, ez da? Buruko mina daukat ansiolitikoak gainera egiten dituzte konexio batzutan direnak oso raroak, baina zuzenien mundu guztia ansiolitikoak. Atzo lagun batek gainera esan zidan eta sentimo bat balio zuen pastilla bakoitzak, segurtasun sozialak ordaintzen baditu. Eta orduan hori izango litzateke pixka bat nola hartzen duten haiek, hau da zein den haien iritzia. Egondalako belaunaldi gazte bat deitu dutena beirasko belaunaldia, eta azkenien haian egin dutena da, arreta jarri... Baina eske hurbileko kasu bat, ez? Diagnostiko ematen dienean, ikasle batzuk poztu egiten dira. Baina poztu ze zentzutan. Izena ematen diotelako urteetan izan duten ezaugarri bati.
ezaugarria edo dena delakoa, ez da. Gu ez geha psikiatra, gu ez geha medikuak, antropologoak eta ezitzaileak geha, guk hurbiltasun hori eskainiko diegu, eta laguntasun hori, behar hori, faltan somatzen duten utxune hori, baina baita konstiente izan da, hori ez, holistikotasun konplexu horretan ere beraiek bat direla. Ez da duela bakarrik, animali soziala gehala eta politikoa. Gero baita nik nahiko nuke atxikitu, badaudela gaur egun psikiatra eta psikologo batzuk, nolabait bai konturatu direla. Negozio kapitalismo horretaz, eta ezagutu izan ditu psikologoak eta psikiatra batzuk, hori, nolabait eta erizainak. Negozio hortatik pertsona kontun hartzen dutela. Egie da osasun sistema dagoela super estututa, eta psikologia eta oso garestia da. Claro, danak ezin dute bertara jo, orduan. Kausa asko daude eta medikuke ala jokatzeko bere arrazoiak izango ditue, masaia de lo profesional, esango dugu. Profesionaltasunaren barnean ere pertsona dago. Zure izaerak bat egingo du profesionaltasun horrekin, ez? Bokazio esaten dugunean, bokazioa da pertsonan dugun zerbait. Eta ikasten dezuna hor dago, baina ez bali maugezu hori, nola egin aurre, ez? Besteari. Nik uste de kausa konsekuentzia da dela azkenean, ez? Kontzientzia bat ez baldin badukezu benetako gizartean inguru. Gogo bat egiteko lan hori. Eraldaketa bat, eraldaketa soziala. Claro. Eta kulturala, ez? Kontrakultura. Aurkeztuko zaituztet, segitu baino lehenik eta behin esatie gauzela Donostiko EHUko fakultatean, ezta, zuentzat nahiko ezaguna dela, orain kontatuko didazue, eta beno, Garazi Garrido eta Onintze Garrido, biak antropologoak eta baita ere hezitzaileak, esan duzuen moduan. Eskerrik asko gurekin egotearren, duela nahiko ez genituela egiten kapituluak eta zuekin itzultzea posa handia eman digu. Guri ere bai. Orduan hori, zelan itzultzea fakultatera eta hori jarraituko dugu, aipatzen ari ginenarekin. Bueno, bien arten hitzen dugu, ez beti dago antropologoan Mark Auge esaten duna, ez, espazio, konexio bat bilatzen dezunen espazio batekin leku bilakatzen dela. Guretzat fakultatea lekua da. Beste batzuk ez dakit, baina guk hemen eduki dugun esperientzia izan da, ezi eta pertsona, gure nortasuna eta izaera eraiki dugu hemen. Nik behintzat askatasun eta bizia ematen dut. Nolabait ni neu, nitaz zengo, baina ni neu ezberdintasunak egongo dira. Neska bat izatetik, ume hortatik, aurrautzatik oraindik ez da irten ume hortatik, fakultatea iristek eta pixkat errealitatea zein dan ikusteak eta sozialki ere, azkenen hor justo fakultate hortan enteratzen zea munduan, zertaz di joan. Eta, leku bilakatu zen ez bakarrik, eremuarengatik, irakasleak, egin genituen lagunak, irakasleek izan die, niretzat pertsonalki, hemen daudenak, erreferente kulturalak eta sozialak, eta oraindik mantentzen dugu zenbaitekin harremana. Baina beraien gertutasuna, jakintza, nik beti esaten dut, batxilergoa izan dela karrera, niretzat. Jende harritu itea gertutasun hortaz. Eta beti hitz egiten dugu, azkenen irakasle hauek guri adierazi diguten gertutasun hortaz, Pio Perez Aldasoro, Miren Urkijo, Magi Esteban, Iñaki Arrieta, denak, ezin duzu ezer esan behaien ze portatu dira gukin behintzat, fenomen. Oso ondo, eta azkenen hemen deskubritu da ere gure identitatea zein dan. Ze azkenen gu geu, pixkat beti egon geha bilaketa hortan murgilduta, ez nekigula oso ondo zeintzan gure benetako jomuga edo nahia, bizitzan. Eta fakultate honek lau urte horietan erakutsi zigun benetan gure bidea zeintzan. Eta zer nahi genuen eta zer ez aukeratzen. Eta nola eman klaseak? Nahi harritzen dago, ez masterrik, beraiek, tesi egin zuten eta irakaskuntzan esperientzia handia daukate. Baina nola eman metodologikoki klaseak, ikuspegi antropologiko batetik, hemen sartu beharra dago ikusteko nola eman klaseak. Eta humanistikoa. Bokaziotik hitz egin da. Neri tribunalean, dago esaldi pertsonal bat, ez dut inoiz esan, baina tribunalean Pio zegoen, tutore izan zen, nire tutorea.
gralaikoa, eta, bueno, bukatu zen, maitzen zen etapa, ez, aurkezpena bukatu itxi, eta isiltasun bat egon zen, ez, pio hitz egiten hasi zen, eta batean esan zuen, ez, nik beti esango dut onintze barri denen irakasle izan nintzela. Ze polita. Ni emozionatu nintzen. Eta bertan zegoen. Eta eski horrek ikutu ninduen, nik beti esaten diet ikasle. Esaldi horretatik, beste gauza askoren artean, hasi da nire irakaskuntzaren bokazioa ere. Eta nola honelako iritzi batek aldatu aldizun pertsona bezala. Neu ere, justo tribunalean nengoela beraien erantzukizuna jasotzen, Magibulenek esan ziten, komunikazio alorran ikusten zaitu garazi, baina da pixkat begik irikitzea zutzat esatea, agian hortan ona izan daiteke, baina komunikazioa hain zabala da. Zoriontzea, nik ikasleei gauza bat egiten badute ondo, zoriontzea, zorionak, segi horrela. Eta horizontaltasun bat, ezta? Egia da, oasis moduko bat ikusten dudala, azkenien kanpoan hotz handia egiten dagoelako eta badirelako hainbat lekun guztiz kontrakoa egiten den, ezta? Kapitalismo hori dela eta... Eta zenbaki izatetik pertsona izatea pasatzen. Eta badaudela, aldarrikatu badaudela lekuak, baina hori lortzea, energia hori lortzea. Gure eskoletan egia da hori dela basea. Esan nahi, gure eskolen, guk lan iten dugu eskola horietan azkenen, humanismoa da balio nagusiena. Eta hori ikusten da. Gertutasuna. Eta nik ikasle izaten ez zortea daukazuten honelako eskola batean ikastea. Deskribatu aldituzue, bizkaitarrak gara eta ez da gitzen Bai, Lasai Berrazpe eta San Ignacio jesuitaten. Baina, religiosoak. Baina esan beharra dago, apostu egin zutela gugan, antropologoak izan da, lehenengo momentutik kontratatzen. Religiosoak die, baina gero ere azkenen... Eta balioak transmititzen dituzte, eta pentsamendu kritikoaren aldarrikapen estua egiten dute, estua, indarrez, pertsonalizazioa, erdigunean ikaslea. Bai, eta gero gure ongizatea ere balio esten dute asko eskola, bai bere eskolan eta bai neren, azkenen gu ondo egotea irakasle bezala ere... Alduntzen geha. Alduntzen geha eta gutaz apostu indue eta benetan sinesten dutelako gure transmisio hori humanismo hortatik dijola. Eta azkenean, esaten ari nintzen, ikasleei nik helarazten diet, zuzorta daukazuten, ze nik aukera hori ez izan. Nik zenbaki izan nintzen. Eta zuekin nik aukera hau izateak kristoneko postasuna ematen dit. Esaten dut, nik batxillergoan enitun erreferente asko izan irakasle moduan. Hemen izan itun. Hortaz, haiengatik ikasten dut, eta haiengatik nago eskertuta irakasle izatearena. Baina nolabait zerbaitek deitu zintuen eta bukatu zenuten hemen, bai galdetu nahi nizuen nola antropologia biak gainera, bikeak izan da batzutan komuna dela, baina antropologia gutxienez nire garaian ez da zerbait oso ezaguna izan dana ikastola, ni ere zifra bat izan nintzen eta uste dut gehienak bagarela, ez da? Orduan ez dakit nola hurbildu zineten eta... Instituton izan zen, batxillergoa egiten genden, eta egia ni bereziki oso galduta ibili izan naiz. Beti enekilako zerrin edo, eski ez zitzaiten ezer gustatzen gainera, ikusten nun dana eta aspertzioa besteik etzan, eta eski ez zitzaiten ezer gustatzen, eta batxillergoa iritsi nintzen, eta erlijioaren historia ematen genuen guk, batxillergoan institutoan. Eta gure irakaslea zen soziologoa. Ke guai. Arroin Mujika. Eta nire irakasle horrek beti asko markatu dit. Bere asignaturan, asko esaten zuten katxondeo irakasgaia zala, eta, apuntatzen zinela por estar. Baina ni juten nintzen oso pozik, ze ikasten nun kulturalki, arkitektura, ez dakiz erlijioko kultura aldetik, inkreible. Eta emakume honek, ematen zigun kosmobizio bat, enula jasotzen ez gizarten, ez matematikan, ez filosofian inkluso. Etikan ez da, no? Ez da. Orduan, netzako izan una mezcla de antropologia, filosofia, etika, erlijioa, zandanetik. Eta bere... Historia baita ere, azkenean bai bilakaera. Orduan, beak ematen zigun, azkenen eduki horiek izaten ziren zoragarrian eretako. Orduan, esan nion, Arroin, eta zer egin dezaket, gai guztia hori lotuta zerbait, eta esan ziten, antropologia. Eta, beak ikasi zuen antropologia irakasgai gisa. Eta esan ziten, egin dezakezu antropologia, eta nun da, nintzen ordena gai mediatzen, nek kontu, zein horrek ez ziten ezer esan irakasgai horren ikonu. Eta gero, justo izan genuen tutoretza bat tutorearekin, eta komentatu nion, erreme, eta antropologia itxen badet, eta
hori ez. Horrek ez dizu etorkizunik emango. Vale. Dio, baina aldia ez azaldu zer dan edo... Zein urtetan graduatu zineten jakiteko? Institutotik edo... Bueno, ez, batxillergotik, bai. 2008 bat. 2018 batxillergotik. Vale, jakiteko egoera zein Bai. urtetan. Eta, bueno, tutoriari komentatu nion, eta tutorea, a ber, ez diote ez da ezer aurpegira azten, ze azkenen da gizartearen arazo bat. Danak daude horrela. Ezagutza eza. Ezagutza eza normala da, gaur egun. Orduan, bueno, arroinei esker bukatu nun bertan. Osa, oso argi ja izan nun, batxillergoan, gaina Donostin, bueno, Ja. niri hiri, bihotzeko hiria, ez dakit nuen esan, esan nun, se alinean los astros. Orduan, hemen bukatu beharra buket. Eta zegoai gainera zerbait bai deskubritzea, Claro, nola baita es que esateko. zan, maravilloso, torre hori ditzen, eta, a ber, ze gertatzen dan. Eta kuriosoa da, ze klasekideia danak bukatu genuen pixkat antzera. Eske, a ber, Sentsazio berdinak. egia da, zuk zure Claro. ibilbidea nintzen nula, baina... Bera kontatu zizun barkatu eta gero, bai, serie. Eske, bai, kontua da, lehenengo batxillerrean ni, osea, psikologia ikasi nahi nula. Bai, Vale. Osea, neukan, Bueno, hemen baita ere. bai, argi eta garbi, neukan psikologia nahi nula. Lehenengo batxillergoan nire izeba psikologoa da, bigarren batxillergoan ere, baina, bueno, Nik enun nahi, berak Nik- psikologian bukatzea. Nik enun. nik ikaslei esaten diet, ez? Ez dakizu nun bukatuko dezu. Ni neon empeñada, nota behar den, nota, eta etzan nota arazoa izan. Ze, bueno, ikasle honak izan gira horretan, batxillergon emaitza honak lortu genituen, eta etzan problema horrekin. Kontua da, iritsi zala puntu bat, non erabakia hartu behartzen. Zu nahiko agobiatuta zeuden. Ni nahiko agobiatuta nengoen, nuen emozionalki, une horiek tentsio uneak dira, selektibitatea, ez dakit, presio handia. Initun historia eta filosofia batea, filosofia nahi nun asko gustatzen zitzaidan ikasgaia izan zelako. Eduki aldetik, gero metodologikoki, beste kontu bada. Edukia gustatzen zitzaidan. Historia ere, psikologia egiten genuen ere. Orduan, karo, izebari galdetu nion, eta zer naiket? Ez dakit honintze filosofia, baina ni gradua filosofia muturrean ez zitzaiten erakartzen, gustatzen zitzaidan. Baina zerbait behar nuen erdibidekoa zena, eta jo nintzen esploratzen, eta bapatean ja iritsi behartzen, momentua, eta garatzik esan zian bapatean. Honintze, arroinek esan dagoela gradu bat, eta etorri behartzean erekin, Donostin da, biok batera berriz, ez dakize, eta jo, ni neon ez nekila zer egin, porque, venga, honintze, biak batera gurasoak, eta ez dakit. Nire pertzepzioa aldatu zen, eta antropologia ikasgaiak ikusi, eta esaten nu, jo, ekonomia, politika ematen da. Ni denetik guzan zait. Kuriosidade daukideu, pertsona sentsibleak izan gara beti, eta ikusten nunez, antropologian aplikagarritasun hori daukezula ikerketaren bidez, ez? Filosofia ere bat zeon. Orduan esaten nun, jo, si no me gusta, filosofia aukeratuko de gero. Aldaketa hori egin daitekeela. Sartu ginen. Hola bukatu nun, psikologia egitez, buru belarri, gizarte antropologia. Eta ni batxillergoan neon oso lasai, azkenen nota aldetike gradu honetan ez da behar notari. Eta orduan, lasai, ni neon super argi nahi nula antropologia ikasi. Orduan, bere baietze izan zen netzako, azkenen aizpaizatea ondoan onelako salto baten, eta ez dakizula ez da nun bukatu behar nun, osea, ni neon... Bueno, eta ez dakit, gordeta sentitzen ginen batera, ez? Eta saltxa hori ematen genuen klasetan, bai, zein da zein, gelditzen ziren gure aurpegikin irakasleak. Bizkiak izan da, horrek dauke, ez? Beti izan duen pixkat hor esangura bat, ez? Irakasleen artean, Jolin, bai. Baina ez, batera ondo, eta gero 4 urte pasan itun nire biziko esperientziaiko benetarikoa. Osea, eta matrikulak, eta... Asko zor diogu fakultateari, orokorren. Aipatzen geunden, azkenien antropologian esan duzu pertsona gitzi zinetela, eta gainera suposatzen dut bokazioa zala guztien kontu bat, filosofian eta beste holan
gradatutan gertatzen interes puntu hori denak geneuken ez, zerbait zegoen gure artean partekatzen genduna. Eta esan bezala, irakasle lehenengo gunen galdetzen zeguten, eta, hombre, izenak, nungozteak den eta bar, baina zergatik hautatu ez dute antropologia. Beste galdera bat, filosofiako lehenengo urtea eta antropologiakoa, oraindik berdin mantentzen da. Eta horrek ere asko aberastu zigun, Agustin Arrieta bera irakaslea niretzako izan da plazer hutsa. Berak ireki zizkidan filosofia zer dan, filosofiaren mundua ireki zidan, beak. Nahi bat txirgon filosofia ez zitzaiten gustatzen, eta iritsi nintzen karrera lehenengo urtekoa, eta, esan nun, hau da filosofia, benetan. Eta filosofiaren zientzia izan zen. Superpolita, bai. Logika nahiko ematen da hemen, ez da? Bai, baina eske Agustinek ez beste puntu bat ematen dio. Bere izaerak eta nola azaltzen ditun gauzak, ez? Nabaritzen da gustatzen zaiola. Zeu bai, eske hori oso garrantzitsua da. Zuei ziur baita ere igartzen zaizuela pilo bat. Eta berarekin ezako filosofia beste ikuspegi, premisa, aurpegi bat hartu zuen. Eta kurioso zen, hori lehenengo gunen galdera hori egitea. Eta guain ulertzen dut. Momentu 18 urtekin ze pentsa bazu. Eta danak erantzun behar, ia antzeko botatzen genitu. Ez dakit, zerbait... Ez, irakaslengatik, gomendatuta... Bai, baina gero urtea pasa ala, gero gure artean ere hitz egin dugu. Eta, dena puntu berdinera iristen gehala hori kuriosoa da. Kuriosidade horretatik bultzatuta, ez? Eta ezagutza da lertzeko. Baina ez dago puntu konkretu bat hor... Holistikotasun horretan, ez? Jausten gara berriz eta... Que ja hitza bera ez da oso onartua eta baita ere batzuentzat como holistiko, ez dakiz, baina eske kontua da logikoa guztia daukala, ez da. Edozein sistema izango da holistikoa. Edo abstrakzio batetik ikusteala ere eta horrek prisma zabaltzea, ez azkenean prisma ez esaten dugu, esan duguna holistikotasunetik abstrakzio puntu hori, ez, begiak iriki eta goitik begiratu. Zer daukagu hemen eta gero jarri fokua zer txikitasun mikro hortatik makroa ikertzeko. Gizarte antropologian hori da mikrotik makroa guatz. Nik ikasle kultura zientifikoan adibidez esaten diet, azkenean antropologia zientzia bat ere badala. Azkenean guk ikusten dugu zientzia ikuspegi mikro batetik, horintzek aipatzen zuen bezala, baina makrora zabaldu behar dugula. Azkenen zientzia guztia beraien artean elikatu iteie. Eta hori ireki bertzaile ere ikasleei zientzia alorretan. Disiplina artekotasuna. Bai. Eta azkenen ikerketak ere egiten direla, beste alor batzuetan, ez direla letras, ez. Zientzia da pizkat filosofiatik ere atera da dana, hasta matematika eta guztia jaiotza dago, mismamente Leonardo da Vinci. Hasta que se ha definido, egon da filosofia edo barkatu. Leonardo da Vinci da figura hor, eta egongo dira beste hainbat emakume ere, baina Leonardo da Vinci da hor ikusi dezakeguna, incluso ere hipatia. Bai, guztiz. Astronomoa, hainbat alor uztartzen zituztela, artistak ziren ere, eta ez zan gaizki ikusten hori. Ez zan gaizki ikusten, eta abeslari askok ere esaten dute, ez? Ni ere aktorea naiz, baina naiz definitzen, ni artista naiz, ez? Eta ez da definitu behar, enkajatu behar zerbait, ez? Eta Leonardo da Vinci mismamente edo hipatiak garai haietan ez ziren enkajatzen inon. Ziren errenazimenduko gizakia izatea deitzen dioten horri. Eta horrekin emango nau pilo bat meloi dauz eta oso interesgarria da esaten dozuena, ez dugunez denborarik izango dana jorratzeko, guazen gizakari oin esan dozula hori. Gizakari da, zuek biok sortu dozuen plataforma bat antropologia zabaltzeko euskaraz. Hori da. Konta eguzue... Eta hezkuntza pixkat, antropologia eta hezkuntzaren arteko harremana ez, pixkat bultzatzeko. Hor, bazegoen ez alde batetik, ez dugu komentatu aurretik, baina, guk gradua bukatu gendun, eta beti izan dugu nolabait gogoa antropologiaren aria jarraitzeko. Noski hezkuntzan antropologo gisa ere jarduten dugula, baina ari hori pixkat unibertsitateko ezagutzatik, epistemologia horretatik ez, edaten, da zerbait sortu nahi genuen, ez? Irakasle batek aipatzen zuen, eske nik baratzan, ikusten den nola nire produktuak aztean dian, ez? Baina ikasleekin gutxi ikusten da, hori nahi nien eman baita, ez? Eta gendeuken hemen zerbait askatzeko, hori alde batetik eta bestetik hezkuntzan ikusten genuen. Bai, azkenen hor gabezia handi bat ikusten genuen hezkuntzan, azkenean gutxietsita haude bai Euskal Herri mailan eta hainbat
zonaldetan ere. Beste lurralde batzuetan aldiz oso baloratua dago antropologia. Katalunian. Katalunian, Estatu Batuetan, Frantzian, Hego Amerikan. antropologia beste ikuspegi batetik ulertzen da. Justo aurreko bain dela 3 aste etorri zan Estatu Batuetako neska bat, antropologoa zana, eta esaten zidan antropologia da egunerokotasunean jendek dakien zerbait. Zer dan? Ni inglesea juten naiz, pixka mantentzeko, eta mexikana da nire irakaslea, mexikarra, eta berak badaki zer dan antropologia. Esatea eta, bai, bakit. Obintzat nozio batzuk. Jakin ez dakit, baina nozioak bai. Hemen sartu ginen, karo, ni eskolan filosofiako irakaslea naiz, baina beti esaten dut antropologoa, gizarte antropologoa naiz ere. Baita, eta ikasleek, gaur minimamente, pasillotan zeren etxoiten, ze ingleseko klase bat zeukaten, eta galdetu diet, atxalden daukete elkarrizketa bat, eta esan diate, ze, antropologiaren inguruen, eta ni bai. Beraiek badakite, eta ni zer naiz galdetzen gizarte antropologoa. Eta badakite. Igoera egongo da hemen matrikulazioan. Espero dugu. Baina behintzat gure aldetik, jakin dezaten, jakintza, ingenieritza egin nahi badezu, jungo zea ikuspegi antropologiko batetik hemendik. Eta holistikoago batekin. Eta jendea respetatzen jakingo dezu eta beraiei entzuten. Claro, eske nik uste gertatzen dena baita ere, Estatu Batuetan eta esan duzuelako badagoela eskola da garrantzitua eta ez baduzu ulertzen beste batek ulertuko dau eta agian manipulatuko zaitu edo egon daitekeela baita ere kapitalismoaren esanetara edo marketinga bezala. Eta jakin zauden, ez? O kapitalismoaren eskuetan edo eta hortikat. Nahi dezu funtzionatu sistemaren nahi duen bezala, edo eta hortik ere haratago joan nahi dezu. Horre ere egia da, errealitatea dan bestelakoa dela, gu kapitalismoaren menpe bizi gela, eta hori eraldatzea ez gela superheroiak, eta hori hor dagoela, eta oso zaila sistema hortatik ateratzea, baina behintzat, aldan egin gizatasun hori transmititzea da gure helburua. Nik esaten dut, ni izan nintzen hezkuntzan ere eraldaketa kosmobizio horretan, ez? Nahi dut aldatu sistema, txikitasunetik egiten dugu, txikitasun handitasun batetik, Paulo Freirek esaten zuen, ez? Eraldaketaren alde apostu egin behar degula, nolabait, eta ez erakutsi zer pentsatu, baizik eta nola pentsatu, ez? Esaten zuen bezala Margaret Mite. Orduan, oinarri horiek hartuta ere guk ere jakitun gara ze privilegio dunak ean horretan. Bai, eta azkenen hori, esan duen guztiakin, gizakari martxan jarri behar izan duen, hezkuntza jakiteko zer dan antropologia bintzat. Hezkuntzan txertatzeko. Oin sartuko gara horrekin, gizakari izena nondik datore edo, etimologia egin nahi dozu. Bai, ni okurritu zitzaian, garazik inizketan, gizatasunetik, ez? Zeraia, Protagoras egizaten antropo, no? Gizakia da gauza guztien neurria, ez? Noski, inguruan dagoen ekosistema ere zainduz. Gu horretan ere konsientea gizakiak gara, baina kultura eta mundu baten parte. Bestetik ere ekari arrazoia, gure arrazoia dira ikasleak. Hortaz, behaien inguratuta daukagu gure ikuspuntua. Kultura hori gure errealitatea eskutu ingurua ulertu alizateko arrazoia behar da, eta arrazoia landu behar da. Pentsamendu kritikoa. Hori da. Eta espazioak sortu, denbora. Eta hori gure figura baten bitartez transmititzen den gauza da. Azkenen lehen esan bezala, sare sozialak ez dute hortan laguntzen. Orduan, behar dute figura bat, nolabait hori transmitituan aldien. Oain, iakin eta esaten da, ez? Konpondu daiteke edo bezkatu daitekeela pertsona, baino haiek gidari bat behar dute, referente bat behar dute. Gizatasun batetik. Ezin da ordezkatu, nire ustez, eta makina batek ikasi ditzake gure jarrerak, baina jarrera hortatik ere, gugea azkenen kulturaren eraikitzaileak, eta kultura gu gabe, eta inguru giroari, naturari gabe, zer gara. Eta mozinoak ez ditu lertuko ez da, arrazionalizatuko ditu edo, baina... Eta hori dator pixkalen egiten duna ere emozioen ukazio hori, eta... Claro, eta basauzi orduan Instagrametik ezagutu zintuztedan ni, gizakari plataforma, horren arira, ez dakit orduan ikasleak dituzuen batez ere jarraitzaile, edo hori egiten diozuen berba, sortzen ari zarielako sare bat, ezta? Edo, aukera eman zenuten... Oain asmo hori pixkat eten daukagu, sarearena, ze lehentasun batzuk ditugula pentsatzen dugu, adibidez, afinitaten kontua.
osea, guk hezkuntzan ez ditugu, o ez digute Ematen. Bai, Guk kompetentzia batzu garatu ditugu hemen, eta horiek ez dira errekonozitzen hezkuntza sailetik. Hortaz horrekin gaude orain sartuta, bilduko gara Ankulegirekin, Euskal Herriko Antropologia Elkartearekin, beste batzuekin, eta lehentasuna ematen diogu horri. Gerora badaukagu agian Ankulegirekin harremanetan sortzeko. Aia hor pixkat lanketan, datorren urteari begira, Arestian ere egin izan dira olako lanketak, pixkat hezkuntza saila ate joka jundia antropologo irakasle batzuk ere, baina azkenen ikusten dezunen ez dutela erantzukizunik jasotzen, animoa ere jeisten da. Eta nik ulertu ezaket, baina azkenean aurrekoan antropologo irakasle batekin Aliziakin hitz egiten genuena, guk geuk ez baldin bagea aldaketa horren motorra zein izan behar da. Orduan, gu hasi behar gea horrekin burrukan, gero ere uste dugu, eta hau da gure hipotesi bat, hezkuntza sailean dauden pertsona asko ez dakitela ezta zer dan antropologia, eta aurren nahi diela erabaki batzuk hartzen bidezkoak ez direnak, bat ere bidezkoak. Eta difusio horretatik ere. Ez da normala ere, orain dela urte batzuk, guk afinitate batzuk izatea eta baten kentze afinitate horiek. Azaldu dezakezuen? Bai, afinitatek azkenen die, gu hezkuntza publikora bideratzen baldin bagea, zerrendetan guk lehenengo afinitate izango genuke filosofian adibidez. Oainez. Bale, klaro, bale. Orduan lehentasuna dute, lehenengo afinitatea dutena. Eta oin, zein? Gu bigarrena daukagu. Filosofia ikasi dutenak izango lirateke lehenengoak, eta gu bigarrenak. Guzti hori pasatzen dienen gu. Eta hautazkoa, antropologiako hautazkoa emateko, filosofo batek lehentasun gehiago dauka gu baina. Antropologo bate baino, eta hori ez da. Eta errealitatea da, eta gizarte antropologia emateko, gizarte emateko ikasgaian, guk ez daukagu afinitatea. Eta instituto batean egotea, eta hori ematen ari da, badakigulako, instituto batean bi filosofo daude, eta filosofo batek, filosofo bat eta antropologa bat. Filosofoak ematen ditu filosofia eta antropologiako irakasgaiak, eta antropologoak bakarrik filosofia. Eta ez dauka zentzurik horregatik, ez dauka logikarik. Eta oso ezin egon batean gaude horrekin eta haserre ere. Hortaz, gu divulgazio hasi dugu ere helburu horrekin. Eta sarretatik. Badakigu zaila dela, hezkuntza lonloe sartu zen, legean, horrekin ere kudeatzen jakin barra daukagu gure egunerokotasuna, baina eske... Eta burokrazia gehiago dituzu, ezta? Eta diagnostikoerekin, eta orientatzaile lanak egiten ditugu, azken finean. Orientazioko departamentuan halko ginen egon ere, gure kreditungatik, txosten badago hori. Eta diversifikazio tutore ere algea izan. Eta psikologia eman dezakezu. Eta euskerako laguntza atzerritarrei. Eske guk kulturak aztertzen ditugu. Eta ezin diogu harrera eman atzerritar bat euskera erakusten. Eske ez dauka zentzurik. Nahi benetan egar gure ematen ditu. Baina hori, estatu mailan esan duzuek Katalunian eta hobeto dagoela, baina... Adibidez, Nafarroan filosofia emateko lehenengo afinitatea daukagu. Jo, Nafarroa eredu da, gauz askotarako baita. Eta Katalunian uste dut, ez dakit oso informatuko nez, baina... Gero ere, horri ikusten dugu bidegabekero horien barruan, daudela beste alor batzuetako graduak, afinitate berbera daukatena gure antzera, eta horrek nahi benetan sumindu iten da. Guk iten dugu urtebete filosofiakokin ikasgai, oinarrizko ikasgaiak ematen ditu filosofiaren historia dela, irakusten dena, bigarren batxilergoan. Beste gradu bat ikasi duenarekin, maila berberean gaude. Eta bigarren urtea ere zientziaren filosofia egiten dugu. Nik uste dut, kompetentzia edo ezagutza batzu bat ditugula. Desde luego, eta gira honintzeketanik... Ez gara filosofoa, noski. Baina ezagutzak, nik uste dut, baditugu, noski. Ni filosofiako irakaslea naiz. Eta ni gai naiz nire temario emateko. Filosofiako klaseak eman alizatea eta antropologiako klaseak ez eman alizatea, da guzti soratzeko, adinot. Eta zara ere, honintzeketanik daukegu espezializazioa geografia historian. Masterrean, Madrilen. Eta gieda kontzertatuetan hori validazio bat dela. Orduan horregatik gaude baita
horretan lanean, A historian. ber, gero autonomia erkidego bakoitzak bere moduak ditu arauak egiteko eta eta baino, bueno, holaxe gaude. Claro, baina zuek saiatzen ari zarie eskola publikoan, ezta, edo hezkuntza publikoan gauza hauek Bai, sartzen. gu oso gustora gaude, hori egia da, Bai. baina, bueno, Gu gehiago gure- ere laguntzarren. Guk gure errekonozimendua nahi dugu. Beste da. Errekonozimenduta sentitzea. Eta gure, azkenean hori, errekonozimenduta sentitzea. Eta gure lankidei laguntza. Eta jende asko dau, claro, oin jendeak ulertzeko baita ere, orduan gizakari da, sare sozialetan, Instagramen zauzi, ez dakit beste sare sozialetan zauzien. Bai, Vale, jendea jarraitu dezan, bai, eta bertan... daude, bai. Jende batzuk daude, irakasle batzuk, Vale. Facebookak ekarri dutena eta beraiei ere Harrera ematearen irismena izateko salabalagoa pentsatu genuen. Bai. Eta egia da ba oaintxe esku hartzen daukeula difusio hori. Sarea sortzen hasi ginen, hori bai, baino lanketa asko behar duen gauza da eta gu ere, ba esan bezala ez ditzaiegea, ez daukegu oaintxe denbora adina, ba hortan benetan Hor dago eta abiatuko dugu sarearena. A ber, bi pertsona zarie, nahikoa egiten ari zarie, hortaz, hemendik ere mesuren bat bidali nahi baduzuen edo jendea animatzeko, aurrerago ere egingo dugu, eta antropologia ere zabaltzeko eta gure zientzia zabaltzeko modu bat izan daiteke, proiektuak sortzea, ekimenak sortzea. Hor daukagu eredu handi bat, Agora, filosofiako elkartea. Bai, zoragarria gainera. Nei iruditzen zait erreferentea handi bat, eredua jarraitzeko. Bai. Horrek lanketa handia behar du. Eta bate daki etorkizun baten agian. Bate daki, baina Gizakari. aigia pixkanaka difusioa, guk eskolan iten ditugun materiak ere, antropologiarekin nola lotu, erakutsi jendeari. Kongresu bat iten dela, Guk abisatu egiten dugu eta jende gaztea animatzeko. Eta baten aurreko etorri ziren gure ikaskide batzuk, azkenen agian ikusi zutelako gure kontua. nire ikasle bat juntzan, de hecho, Irunera, intzan hitzaldi bat Dolores Julianorena, eta bertan egon zan nire ikaslea. Eta ez du enteratu antropologia zelako. ikasi nahi, Ez, beste- biokimika ikasten ari da. Momentuz. Momentuz, bate daki gero. Bai. Baina, bueno, azkenen oaintxe difusio hortan gaude, eta uste lanketan nahiko nabari egiten nahi gehala zentzu hortan, eta gaude, ba hori, hezkuntza saiarekin, ba zerbait egin dezakegu. Oantxe sortu du kontua hankulegi, kristan Bai, orduan- Agian baita, bueno, agia pixka bat ez, gure artean saretzen Baita. batean. Claro. Bai. Ze orduan, ba, bueno, sarerena hor daukagu eta egingo dugu, baino denbora behar dugu. Bai, nahikoa egin dozue dagoeneko, jendea sartu daiten, Bai. eta, bueno, sare ez dakit formularioa oraindik... Bai, esteka hau bai, du hor profilean, dago, orduan eta- edonor galda sartu eta hor erregistratu. Orduan, ateak irekita dauzkien nahi duenak bertan gure Parte familia hartzeko. hortan parte hartzeko. Eta, bueno, a ber... Baina, bueno, eten daukago, baina martxan jarriko du. Lehentasuna gira jartzen beste kontu honi hankulegirekin, eta, bueno, gure klasean egiten ditugun gauzak eta antropologian inguruan egiten diren gauzak ere konpartitzen ditugu. Bai. Así que, bai. Claro, horren arira ikusi nun lehen aipatuko nuela, eske gauza asko dauz, baina Garazi, uste du zurea zala gutuntzo bat, ama batena, uste dut edo guraso batena, bere semeari buruz. Bai, zan hor publikazio bat izan zen, gaina udan egin nun. Ukitu ninduen, nik ikusi nun da ukitu nintzen pilo bat. Supolizatzen. Eta gainera, kuadriako irakutsi nien eta dana, eta bueno, oso hunkigarria da, ze da errealitate bat, une oro ikusten dana. Eta ni bizitu izan dut, nire izpak, jende askok bizitu izan du, hori klasean egotea eta ez izatea espaziorik, zure iritzi bat botatzeko bai, beldurrez, irakasleak zer esateiten, edo baita gainontzeko kideek zer esango luketen Askotan hori gehiago. Eta esaten da ez, irakasleak, ukitu ez zaitun irakasle bat izan baldin badezu eta irakaskuntza bideratzen badezu zure etorkizuna, jakin horretatik zerbait ikasi dezula, zer ez egin klasean, ez da? Eta nik horretatik, adibidez nik eukin nitun, baten bat, eta nik ikasi nun, beti esaten dut, zer ez da egin behar klasean. Eta guain guztiz kontrako egiten dugu. Bai, noski, kontrakultura hor bertan dago ere, ez? Orduan, ez da bakarrik dirudiena. Bai, eta gutun horre, bai, izan zuen nahiko harrera ona, orokorren, jendeari asko gustatu zitzaion, eta ze da errealitatea, eta jendeek errealitate horrekin konektatzen duen momentuan da, beak bizi izan dolakoan. Alde batetik zein bestetik nik uste gainera nagusia zarenien, bueno, Claro, bai, eta da polita, baita. Orduan, bai, saiatzen gara baita jendearen gana iristen, realitate realak kontatuz, ez? Irakurtzen ditugun liburu bat, Dolores Julianoren interkulturalitatearen gaiarekin nabil, ez?
bukatzen dudanean nire iritzia emango dut edo ikusten dudana, ez? Bai, edo agian ez dakizte auzotan bizi izan adibidez bertsolaria gure Lazkao txiki, bai? Orduan, nun jaio zen Lazkao txiki, justo jun ginen Ibila mendi buelta bat ematea eta antxe bere etxea zeon, eta, grabatu nun pixka jendeik ezautzeko, eta kontu baten bitartez idatzi ziguten. Ez da estatikoa da, prozesuala gure kontua. Orduan, segun eta zeintzuk diren gure bideak eta gure nahimenak, horretatik bideratzeko dago. Gustatzen zaigu pixka momenturo, bizitzea kontua ere. Eta horretatik azten da dena, nire ustez. Kasi na. Zer da antropologia, ez da, eta zertarako balio dau? Teorikoki da kultur aniztasunaren azterketa. Munduan hainbat kultura daude, eta haien arteko berdintasunak konparatu eta ikertzen ditugu. Eta nik hor, izar bat jarriko nuke dela, kultura aniztasuna ikertzen den zientzia. Bai? Zientziatzat hartu behar dugu. Antropologia hori astapen modu. Bai, eta azkenean kultura baten barruan daude hainbat ezaugarri. Hezkuntza, ekonomia, politika, holistikotasun hori badago. Antropologiaren hizkuntza, antropologia medikua dela. Zer gertatzen da? Kultura bakoitzan dago. Guk euskal kultura gaudenez eta Euskal Herrian gaudenez, guk hezkuntzan espezializatu gara. Gauza da gradua egitea, baina beste gauza da masterrean espezializazio hori aurkitzea. Jendeak ez daki... Gainera, enpresetan ere aldezu lan egin, antropologo gisa. Administrazio ikasten badezu master modun, administrazioa edo enpresagintza kudeaketan. Ikerketak iten, ez da, askotan esaten da, eske salidaik ez dauken gradu bat da. Jende gutxi dago, gradua egiten, hasteko. Gero, espezializazio pilo bat dauzkagu. Egiteko, master pilo bat, daukagu lagun bat, masterra egiten Kopenhagen, oraintxe bukatu du, eta ja praktikak egiteko Naciones Unidasen eskaini zioten. Nazio Batuen erakundean. Bai, Nazio Batuen erakundean, eta badaude, irteera daude. Eta urrutia da iristen esana, eta azkenen da, egie da guk profesional bezala lan gehiago egin behar dugula bilaketa horretan, ze beste alor batzutan edo gradu batzutan hori ematen zaie, baina guk bidea egin behar dugu. Eta bide hori egiteak zer eskatzen du zuk lan egitea. Eta baita aurkikuntza ikerketa hori egitea, ez? Osasun aldetik gustatzen bazaizu osasuna, bideratu, administrazioa gustatzen bazaizu badago masterra. Azkenen gizarte langintzako masterra. Komunikazioan, eske da super dago zabala. Madrilen antropologa bat, dagoena zuzendari gisa en un centro de menores. Orduan, jolin, badaudela. Eta bilatzea. Badaudela, Gero, Arantzadi eta baita ere antropologia egiten dute. Hori bai, egon zala serie hau Bones edo, horrek ezagutza eman zuela antropologiaren inguruan, baina jende batzuk pentsatuko dau. Antropologia eta kulturala eta forensea hasiera baten ez dauka erlaziorik, baina badauka. Baina bai, Euskaldegu egin master forensea ere, Madrilen lagun bat egiten ere. Hau da, bai, adibidez egon nintzen praktika voluntarioak egiten Arantzadin. Bale, zo guai. Bai, ondari materiala ere amaiurren ikertzen, ez? Orduan, denetik probatu behar da ere jakiteko zer gustatzen zaizun. Eta niri klase partikularrak ematea gustatzen zitzaidan, nire aizpari ematea ere, hortaz esaten nuen, eske, niri gustatzen zait irakaskuntza, baina, egia da, gaur egun irakaskuntza... Beitu, justo, umiek. Irakaskuntzan ere, irteera gauzkagula, baina beste hainbat tokietan, migrazio kudeaketan, genero... Udaletxeetan, emakumeen saiean aldegu egin lana ere. Esan nahi, eske hain zabala da eta hainbeste behar dauzkagu murrizten zaigu ere. Esan nahi, sozialki murrizketa bat egiten zaigu hortan. Eta ez da hala, dakiguna gugea eta guk aldegu hori zabaldu. Orduan oso erreza da kanpotik hitz egitea. Sinestu behar dugu. Azkenean, guain aniztasun kulturan asko bizitzen ari gea. Eskoletan, atzerritar asko ditugu. Hortaz, kudeaketa horretaz zein arduratuko da. Eta mismamente irakaslegoa ez zitzaiok ere, nahiz eta beste alor batzutakoak izan hor nik usteet lanketa bat inbar duela, esaten ikaslei orientatzen esanez antropologiak, nik ez dakit asko, baino agian eduki ditzakezu hor irten bide asko, baino informatu inbar da. Profesionaltasunaren
auzia dago hor bertan ere, graduan, ez? Bai, puri-purian, azkenean. Auzi horri erantzun bat eman behar da, eta Gizakaritik ere planteatu dugu hori beste gai bat, batxillergoko ikaslei edo eta DBH-lau edo ematen. Ikustaratzeko, ze azkenean Mesedes, bai. izan daiteke... Baina, bueno, azkenean ere, hori, behar bat sortzen denean gu bertan egon behar gea. Eta lanpostu bat sortzea eskoletan kulturalistasuna ere kudeatzeko, ez dago gaizki. Hor botatzen dut, baina kulturalistasunaren auzia ere hor dago. Orduan, kulturak zeintzuk ikertzen dute. Eta azkenean, kulturan dana da, nik ikaslei esaten diet, zer da antropologia ere, honintzak eman duen definizioa oso argia da, baina gizakia sortzen duen guztia. Kulturak eraikitzen ditugu pertsona. Nik beti diot, hori da nire definizio autonomo bat, baina azkenen guk eraikitzen dugu kultura dana da. Gizakiak eraikitzen duena da. Baina badauz, ni ikasi nuen garaian bazeunden, como eskola nagusiak evoluzionismo esango litzatekela, ez da, gertatu zana aurkitu zutenean Amerika eta horrelako gauzak, eta gero badau beste bat, oin izenaz dudanago goratzen, baina esango litzatekela gizarte bakoitzak bere eskema propioa daukala, ez da? Hori da. Orduan ez dakit, hemen gizarte kultura, osea... Franz Boasen, ez dakit zin tendentzia dagoen oin gehiago, eta hemen antropologia kulturala ematen delako, ez da? Erlatibismoa ere, abia puntu oso nagusia da antropologoentzat. Esango nuke, ez, nire ikuspuntutik. Erlatibista izatea da kultura bakoitza balioak errespetatzea, norberarenak. Etnocentrista jarrera hori... Baina horrek ez du esan nahi beste kulturek harremana ez dutena izan behar, ez? Hain, mundu mailan arazo askokin gabiltz, ez garelako ulertzen. Orduan, kulturak errespetatzea, baino beti ere giza eskubideak urratzen ez baditu, ez? Hoi da nire ustea. Interkulturalitatea hortik azten da. Nik uste lerro fin badaola ezin duna pasa. Dala giza balioak urratzen dien momentu, nintzek aipatzen duzuen moduan, hor ezin da zer defendatu. Sanaet. Ez da saiakera batin kultura hori ulertzen. Baina, bai uste dut horrezatik esan dut zuet Estatu Batuetakoa eta, badakite, ez dakigun zerbait. Garai honetan dagoeneko badakigu zertarako balio duen filosofia edo zer pentsatzea baino pentsatzera erakustea beste norbaiti. Berpentsatzea, ez? Hausnarketa hori da. Eta garazi, gero ere askotan jorratzen ditugu arazoak erdigunan daudenean eta ikertu behar da oinarrian non dagoen, jaiotza, ez? Hazia. Orduan, nik beti ikaslei esaten diet hazia non dago. Ezin dugu ikertzen hasi, ezin dugu ebazpen bat hartzen hasi hemen, erdigunean dagoenan gatazka, hazia ikusi. Zer dago ertzetan, ez? Disidentzia horretan zer dago ere. Bestela, eske, nahiz da lanketa hori sagarraitu egiten, berriz bueltatuko geha hasierako. Baina ahotsa eman behar da, ikaslei zer egin behar da, ahotsa eman. Hor botere harremana daude ere, borroka dago internoa ere teorikoki irakaskuntzan, autonomia eman, lidergoa zeine dauka, irakasleak disiplina erakutsi behar du eta hori oinarria da. Baina nik ere apostu egingo nuke metodologikoki ez, metodologia antropologiko bat, nahi dut idatzi hortaz. Humanistiko bat. Bai, non konfiantza hartu ikasleekin lehenengo, muga batzuk ezurratuz, eta hortik ja hasi. Eta espazioak eukitzea hori egin ahal izateko. Nik esaten die, zuek zate tribu txiki bezala. Tribu bakoitzak bere kultura dauka. Eske da, hiru gela baldin batzuen eske ezberdinak dira, eta metodologia ezberdina da, hortaz egokitu behar gea kontestura. Kasuistika bakoitzan. Eske erreza, eske klase honekin ezin da, baina ohitu behaien dinamika, ikusiko zu nola. Baina esan bezala denborak ere zauzkagu, Claro, hori da kontue, baina gero bai badirudi orokorrean gizarteak ahaztu dagoela nerabezaroa eta nerabezaroa gauzak apurtzeko eta holan hormonalki ere guztiz soratuta egoteko garaia da, garrantzitsua da. Ni pixkat ero neongoen egun horretan gauza asko neuzkelako eta batek esan zidan, garazi baino 15 urte dauzkate, gogoratu. Ze zu bere bat zeuzkazun eta bereiek ez daukate guain zuk daukezun. Ez dira ulertzen, pentsatzen denbora guztian. Batzutan dinamika hortan sartzen geha eta zikeu ikertzen, ez? Eta zenbaki bezala lehen esaten nuen bezala ikusten tera juten geha eta batez dinamika bika hortan sartzen gehan, ez? Azkartasun hortan. Bai, azken finean... Eta hori gure pertsona anulatzen du. Ikasle batek esaten dizunen behar dut hitzein, ez da nire gelakoan, ez da nire tutoretzako, baina honintze hitzein nahi dezukin, eta jolas garaian geratu altzeanekin,
nire despatxoan, berarekin jolas garai osoa. Beste batzuk agian esango dute, nire momentua da, nire lan ordutik kanpo dagoen deskantsoa da. Normala dala, Baina ez Normala diote da. ez da eskatuko nik uste profil horre Baina, ez da. nik ere ulertzen dut ere hori, azkenen gaude, Bai. burokrazia baten murguldu dute. Bai, baino baita, karo, Baina ez galdu indarra hau, eta bai benetan. saiatzen gea, eta orain gelditzeagatik pasillotik gurutzatzen naiz berarekin, eta dizira batekin egiten dizu Baina parre. hori ikusi itxezu, nik ikasleak eskolara juten nintzanen behatzitan adidez, ikasleak lehiotik ikustea zuri agurtzen eta, nahi hoi, eta oraindik gogoan dut lehenengo ikasturteko ikaslek ziren, eta hoi, me derrumbe, izan zen, esan nun, hor dago. ez Edo, dago. Eta merezi daut danak, ja. kurtso bukaeran esatea, jode. Eta, azkeneko aipamen berezi batekin, ohorezko aipamen batekin nahi diogu honintzeri, ze kurtso hasi zuen lehenengo batxi gurekin, filosofia ez genuen ezagutzen, eta polita, asko lagundu digun pertsona izan da. Olako gauza asko jaso ditu, eta ikusita. Eske hori erantzukizun ikusita, eta horrek ja bokazioa areagotu. Edo kurtso hasi eta besarka bat ematia, lehenengo gauza. Horrek zehoz esan nahi dizu. Otortzea bisitan ikaslea. Ez gara ari gaizki egiten. Ikasleak pentsatzen dut. bisitan etortzea ama batek idaztea bazen bat markatu diozun zure semeari, aurrek urtean jasun nuen mezu bat oso polita. Elkarrizketatu genuen zirulirulin, Iñigo Martínez, Jon Gerediaga eta Iñigo Martínez ziren gure antropologiak, filosofiako maizuak, naiz eta Jon Gerediaga antropologoa Bai, izan. bai. Eta izan nintzen ikasle bat, asko eskertu zuen horrelako irakasle bat izatie, hortaz, kristolan egiten duzue, eskerrik asko, baita ere, bukatzen jungo gara, ez dagoelako astirik eta eguzkia juten ari delako, baina bai eskatu nahi nizkizuen gomendio antropologiko, holistikoak direnez, zein gomendio emango zen Nire dituzketen. aldetik humanismoaz galtza. Eta badakit horrek indar bat eskatzen dula norbanakoarengan, baino pertsonak bezala ikusi behar degula gizartea, eta azkenen, eta ikuspegi kritikoa zegula galdu behar, munduaz. Eta nik uste baita pertsonei denbora bat ematea. Gauzak ez direla bat-batekoak. Osea, erreza da bai edo ez esatea. Eta denbora hartzie. Bai, denbora hartzea, norberak duen barruko hori askatzeko, ez? Pausa bat ematea horri eta esan pentsatu zer nahi dezun eta hartzea 5 minutu. Badakigu denbora azkarra dela, baina gu ere bagera azkarrak denbora hori hartzeko. Eta pertsona gehala berriz diot, eta pertsona bezala, gure naturaltasun hortatik ez deula ies egin behar. Eta baloratuak sentitzeko. Izan ginenak orain bagehala eta izan genitun irakasleengatik gara. Hortaz, Eta izango gehala gehalako, hori nahi dugu jendeari plazaratu. Berdintzaizea alorretan, baina energia hori ez galtzeko jendeak. Gogo hori errekonozimendua eta zoriontasuna opatzeko ez. Maitasuna baita ere azkenean. Eta izango gehalako, azkenean guk jardun behar degulako egunero kritikotasun hortatik eta patxada hortatik. Izarren hautza bestiaren esaldi hori, ez da. Polita bai. Alaska gazteak jarraituko dute, zuek basari eta ziur zuen atzean etorriko direla beste hainbat. Antropologiaren hitza zabalduko dutenak. Bukatzeko bai, errepikatu, jendea jarraituko ditu zuen urrengo urratsak, anitzak izango direla antropologia bezala, baina Instagrameko kontua eta Facebookko kontua deko zuen. Bai, gizakari. Bildua gizakari. Listo. Eta norbaitek nahi badu korreotxo bat edo gizakariantropologia@gmail.com eta bertan. Garazi honintze, garazi mila esker, zoragarria izan da. Plazerra. Eta laster arte. Eskerrik asko.